Kaixo, ni Aitor naiz eta gaur Prentsa Tailerrean blogaren sarreretan etiketak nola jarri azalduko dizuet. Gogoratzen baduzue, nire ereduan egin dudan bezala, 3 berri sortu behar dituzu. Orduan, berriak sortu, igo, argazkia jarri, esteka jarri eta editatu behar dituzu. Eta horretaz gain, beharrezkoa da etiketa jartzen. Nola egiten dago? Blogaren barruan sartzen banaiz, Prentsa Tailerrean, hemen ikusiko duzue, hainbat sarrera egin ditu dela. Eta hemen ikusten dira etiketa batzuk. Zer dira etiketak? Badira, herramienta batzuk, informazioa azkarrago topatzeko. Izan ere, hemen jartzen badut, zornotza, eta etiketaren bat badago zornotza hitzarekin, topatuko dit berri hori. Berri honen barruan, zornotza etiketa jarri dudanez, hemen, jarraian, eman dit aukera autopatzeko. Orduan, informazioa kudeatzeko ondo dagoen herramienta bat da. Nola egiten dago? Berri baten barruan sartzen bagara, hemen ikusten dugu testua, argazkiak, eta edizio barra izango litzatekeena. Hemen albo batean etiketak ikusten dira. Orduan, hemen, zornotza, izkrilarriz jarriko dut. Eta hauetaz gain, beste etiketa berri bat jarri dezaket. Adibidez hemen, Donosti jarri dudanez, posible da, zer ikusi daukanez, Donosti etiketa jartzea. Eta orduan zer egin behar da, eguneratu. Eta momentu jakin batetik aurrera, agertuko zaigu etiketa berri hori. Orduan, hori egin behar duzuena. Hemen sarrera ezberdinak igo, osatu, eta ondoren, etiketak igo albo batean daukazuen atal honetan. Etiketetan sartu eta hemen sartu etiketak. Hori zen guztia, espero duzuen bloga apurka eraikitzen joatea eta gogoratu laster entregatu beharko duzuela. Izan ere, datorren astean aldatuko da txanda. Beraz, besterik gabe, ondo izan eta ikusi arte. Agur!